Arratsaldeon. Gaurde, martxun 15 nomeki. Lehenengoko egune konfinata gazena. Hainbeste mensaje alegazta, hainbeste galdera entzun dut, ia honiaz pixkal laguntzetzuet gauzako betu ulertzen. Gaixu, ez da peligrosu gazte eta sano gazen ontzako. Beste gaixo biriko asko modure, pertsona nausisai eta gaixo idazena itxitza kalte, baina ez gaztioi. Ez euki bilurrik, ikutuko zatxunik, ze hori usteot inevitabli dela eta danok amaitxuko bela kontarrixeta. Baina kaku ez da hori, kaku ze abixadatan kontarrixeten gazen. Asko aldabatea kontarrixeten bagaz, sistema sanitaizu potxingo dabe, italiko iparraldin gertadan modun, eta kalidadi bajaten da, atenzioine eta pertsona nausisa sufriuten dabe euratiz biktimak, eta mortalidadeta zakaltzaten di, eta atenzioi sanitaizu beste asuntua askotan be, okerrea etzen du. Hori ebitateko gauza bakarraren leke, eta da beste poblazioei, transmisioi taldi, gaztiagoa gazenok gure kontakto sozialak ebita. Horretako etxingiatu biga eta mondako alkuai jarraitzu. Ez jamonein, WhatsAppetik entzutezun buluk edo kalen entzutezun edo zein eritzi. Bilatu itxurri ofizialak. Badaz, bai informatibotan informazioa gano esku eta nahi basu zure konture gauza jakin, Osakidetzako web horrexak dauke atal bat oso ondo esplikaten da bena zertuken bera duzen, aktualizaten da bena datuk, eta bebai Sanidadeko Ministerizu Espainolak esaten duzelan dune epidemisi, egunetik egunea pitxezku informazioik, erixotzak, afektauk eta gauza guztik. Beraz, geupe etxin getukoa, arduraz jokatuko, zeu epe getu etxin eta alduzun geixen murriztu kontaktu sozialak.